kertzen dut, baina alegia konstientzen naiz. Ez da nire meritoa, ez da. Ez da nire meritoa, 1944an jai izana. Eta, bueno, alderdi honak eta txarra zituen egoera batean. Heldu izana, gaztalora edo lana edo. Pixkat interesatzeko munduaz, interesatzeko garaia. Esan diteke egoera hura, ez dakit, azpi garapena, garaien asko erabiltzen zen hitza, arro ekonomikoan, ez da, zela. Eta azpi garapenak baditu alderdi honak, ez da, ibai gardenak, industriari gabe, eta, bueno, elikadura naturalak, eta hori guztia. Eta esan nuke, erdibidea dala, ez? Garapena berriz ura garbitu iten ditu, zitindu baina gero garbitu, eta erdipurdiko egoera, ez? Esango nuke dela okerrena. Eta esango nuke hor gaudela gu, ez? Nolabait ere, galdu ditugu nire garaiko gauza hon batzuk, eta oraindik ere ez gara iritsi erabateko normaltasun, garapen absolutu batera, ez da? Noiz iritsiko garen, orduan, behar bada bietako kartea dutago oraindik ere. Beraz, ongi etorriak horako gogorapen, oroitzapen hauek, balio badute, ba, iragana ikertzeko, ikusteko, eta orainarekin konparatzeko, eta alegintzeko etorkizuna horre ikusten, ez? Eta nora guazen, bidea ondo egin dugun, eta ondo guazen, zerbait konpondu beharko genukeen, autokritikoa izateko, ez da. Dena den, bueno, bakizue, zartzaroa da kartzaren gaitz asko eta bat logorrea ere bada, ez hitz egiten hasi eta zende bada. Gauza asko. Baina, gauza asko, bai, historia luzea. Bueno, historia luzea aipatu da lur sortu zela urte hartan, 1979an, eta lur sortu ez balitz, ziur asko novela hau etzan argitaratuko, nuke piko non argitaratu, ez da. Eta gogoan dut, noski giro gura, eta orduko adizkideak eta egunero aztenerako pentsatzen dutanean, ba, beti datorki du gora, eta ezagutzen dut, zuten hori dakiztue, Ibon Sarasola, presentemen, aipatu beharra izaten dudala, ez da. Ze, bere batik izan ez balitz ere, ziurrenik etzan digu garri garatuko. Bera izan baizen, ba, zena enkizuena, Ibonek duen zena literario hori, beti esaten du, beti egiten du txistea, ez da, sudurrarekin, ez, usaintzeko duen, sudur importante horrekin duen literatura, bueno, ba, zerbait, aurkitzekoa, garai hartan ikusten dut, ez da, beste inork ez du erotiko, ez da, inork gutxi. Eta Ibonek enkizuen hori, ez ikusteko, ba, horri eskuz, idatzita, bidalin izkion, horri aietan, zerbait zegoen ikusteko, ez da. Eta inekik aipatu du, eta egia da, ba, izango nuela desinibizioa, ez da. Nik uste dut, egun erazten darako idatzi nuela ardurari gabe, idazte aldera, bate erantzukizunik gabe, desinibizio, ez da. Eta aipatu dira gaiak, egia da, ez dakit, abortua aipatu da, eta ia da abortuaren inguruko novela bat dala. Alderdi hortatik zoritxarrez ez da erabat zaharkitu novela, ez da. Literatura asko dago novelaren inguruan. Bueno, Espainian bereziki tradizio importantea dago esan duke, ema seigarren mendetik, eta bueno, hor daude, zera Donostia da, Martín Santos eta Tiempo de Silencio, eta beti, deskrizio subkualdeko maiganetan egiten ziren aborto izugarri haiek eta hori ez da. Eta nik uste tortik asko nuela gara jartan nik literaturan eta ikusitako abortuaren alderdi trafiko hori ez da. Eta baita nedabe zean eta izan bat urti izan horretu, umea nedabe izan horretzen Gipuzkoako herri baten
nengoen eta hileta kanpaiak eta bakizu herri txikiak garai haietan dena norbait hiltzen zanean dana hilun dana ezkiltzera eta zertzan eta esan zidaten neska batek bere buruaz beste egin zuela ehaurdun zegoelako, ezta? Eta horrek lanak eman zizkidan. Eta beti eukin nuen giro hori, eta gai hori izatean, ezta? Eta orduan, ba, bueno, hori titula duen bezala, ba, hori esan nahi nuen, ezta? Horrenik ere, ez da nahikoa hitz egiten gaiaz, horrenik ere main gurutan eta abortu ateratzen danean beti, benzea, trafiko jartzen da, ezta? Beti egin behar da introito bat, esan ez, bueno, beti da tragedia bat, abortua, azken zera bat, eta horako zea bat zuretin, eta erra behematen dira, eta ez ez esango, ela, animatu zaitzeste eta abortatu, ez da, hori ez da, ez da, abortuaren festa egitea, baina egia da oraindik ere ez dela nahiko desdramatizatu abortua. Bai, azalak, lurren azalak, zer egitea zizkigune, Alberto Corazón, orain hain famatua eta ziur asko hain garestia izango da, diseinatzaile edo, no, esatzen zaio, ilustratzaile edo, bueno, pintore ere bada, margolari bada orain, horre gehi ez izkimun, ez da, Madritara da. Eta, bueno, ba, hau egin zidan eta, bueno, ondo egin zitzaidan, ez nuen zer esatek hori, ez? Gaina, garaian ere, importantea zen gizona, dozunik ezin, zionesan, ez hitzaiola bere azale gustatzen, nahiz eta norbaitek esan zion. Norbaitek bota zion Alberto Corazoni atzera Quintanak, xabe, Quintanak. Nola zen, metamorfosia edo txilo aldaketa edo... Eta gizona txintxo-txintxo beste bat egin zion. Bueno, eta hau egin ziona, eta behin argitaratu nuen nik liburua, eta, bueno, batzuen arrakasta hondik egin, eta norbait erosi bai, erosten zizkiguten liburuak, baina ez irakurtzeko, baizik eta euskarari laguntzeko, eta arpidegu nasko gaituen. Guri hori ez itzaidan gustatzen, ze ez baizan normala, arpidegunak eukitzea irakurtzen dezutenak, dugu nahi genuen liburu den datan, beste zeratan bezala, ez, militantzia, alegia, literatura, gustatzeako eta erosten. Ba, orduan, hemen ez, diputazio, ozera, Foru Aldundiko liburutegian nengoen, ikasten, edo ez da, izertan nengoen nintzen, eta fitxeroan. Eta, bueno, ez da, aretoak, bi areto zuden irakurtzeko, eta erdian, zegoen, liburutzaina, Jose de Artetxe, ospetsua egoten zen, antarturian egon izen askotan, tela jorozko eta horako batzekin. Eta gizon txiki bat bat agriz batekin, tua botatzen zuena, nuntzi bat egutzen zuen, txisto botatzeko. Eta han nengoela, etortze zait Jose de Artetxe gizon handia, eta hori gizon zer zen. Eta esaten dit, zuk Euskal Herriari belauniko barkamena eskatu beharko zenioke, eta gaudan niri behira, han euskeraz ere inor gutxi jakingo zuen, eta bildura nuen, pentsatuko ote zuten, libururen bat lapurtu zuen nuen, edo, inor getzekien, ikan liburu bat idatzi nuen, ignoski, eta. Eta ezin nuen ulertu zen, era, gana, gorpa, eta gero, jakin nuen zela, hau Santa Bernardet delako. Alberto Corazón, egin zuen berezera, eta gainera berekein nua ez, eta enik ez nuen. Eta galdetu nion hori gertatu zitzaidan, hartu baina, Santa Bernardet, ez, hemen gainera esan da, hemen goneskan bat, ezakoratzen Kastelsen bat, edo haren argazki batetik atera zuela esan zidan, nukaten zidan. Eta, efektibamente, Santa Bernardeten erretalkaba jarrieta bat behar. Eta, bueno, hori. Xabier Biereñok egin zuela zutabetxo bat edo aipamenin bat. Hola, erreseña bakarra. Erreseña, bai, bakarra. Bai, bai, nire uste garai hartan, bai, Ibonek eta gero lurra atera genuelako, ez da, sortu genuelako ari dertu zan, ez dela. Eta argitartu interesantea da baita ere, bai, historiko, ez, nola, nola hau ez zegoen gaztelera zarritaratzerik, nola zegoen. Espaini, bai, izango da,
gerra ostean abortoa era natural eta alde bezala tratatzen dan lehendabiziko lehendua, dudari gabe. Eta hori posible izan zen, badakizue, bi modutara aurkezten zinen zensura zen zerean, ez da? Bazan aldez aurretiko baimena eskatuz, hori eskuizkribua aurkezten zenuen eta esaten zuen, bai ala ez, edo, bueno, edo zerbait aldatu arazi, eta bat, ez da? Eta beste modua zen argitaratzea, baina gero berokoak, ez da? Argitaratzen bat zenun, eta gero zensura ikusten bat zuen, zerbait zegoela, ba, hori, baietara, edo kartzelara, edo izuna, edo dena. Eta orduan lehenago, lur baino lehenago sortu zen ekipo editorial, eta hor, esperientzia izan genuen, desberdinetakoa bat, Lezan Balimaren paradisokin, dirukotea, garrizuen bezala, pentsatu genuen, hobezela argitaratzea, ze ez zegoela arriskua ondirik, zensurak ezer egiteko, ez da? Eta alde zaurretik, aurkezten bagenuen, ba, aldatu gozutela. Zeren eta egia da, zensurari gehiago kostatzen zitzaiola, zensuratzea, argitaratze bat zenuen, zeren eta, norbait ere, ba, oiartzen gehiago, eta argitaratu genuen Paradiso, liburu handia, koste handiarekin eta baitu intzuten eta diru galera importante izan genuen. Orduan joera hartu genuen berriz ere aldez aurretiko zera, zentsura eskatzeko, ezta. Eta hau argitaratzeko, honen eskribua, arestik esan zidan zearen gana joateko, asteazukoa, arruen. Tradizionalista bat, zera, garai hartan, ba, euskaltzain dian eta erakundeetan, erakunde ez-frankistetan, monarkoa zirenetan, normalean, ba, regimenarekin ondo eramaten zen, norbait jartzezan, ba, diru laguntzak ateratzeko, eta gauzak errezagoiteko, eta baimenak lortzeko, eta ba. Eta horretako personaje bat zen, arrue hau, frankista, eta euskaltzarea oso, euskaltzaina. Lehendakari ez bazen izan? Ez. Ez, ba. Ez, Ibon? Ez. Ez, seguru? Seguru. Bueno, bueno. Eztea zugu beltza. Bai, gizon. Euskal zaila zen eta oso arestiren laguna. Aresti nola euskal zerean kontrarioak zituen, berak nola baitere aurrekoi bezala azaltzeko edo arestiren lagun izateak edo ematez zion. Eta aresti oso ondo tratatzen zuen, eta arestik esan zidea, unai, eta, bueno, zensoriak zan, beste arresti. Asko zuen zensoriak eta bera bat, euskal zeratan. Eta arestik esan zidean, bere gana putuko. Eta ala panitzen, eman nion, eta handik egun batzuetara, bituko nion berriz, eta esan zidea, bueno, kantzauek, beste izkuntzetan egiten badira, euskera zatik ez. Nik dudan jartzen, gizonarek irakon. Ez dut, uste, irakon. Baina ikusiko zuen bai etzegoela gora euskadigik, eta alatotzeak, horiek baizian kontrolatzen zituztenan euskeraz, ez da euskal testu batean, etzegoen beste arazko batean. Eta horrela eman zidan baimena, personalki gaina joan itzan, honen onigitziarekin, gero alkate izan zen Ugarte de la Croa Lambert, antiko bolitzakin, gura zen, nola zen, informazioen turismo, zara gara jartan, horko burua. Horrein usko jarraritza, hamberdielaren duen egoitzan, hor zegoen, informazioen turismo. Eta, behiatu zidan, nola, eta arruek esan dir, baimena zaiteko, eta, pan, zidan, eta horrela, eta behiatu zidan. Bestela etzan, posibil izan, gazteleraz, etzan, posibil izan.